Gazte hauek ez dute bere halakoan ahaztuko atzo arratsaldean bizitutakoa. Baionako pausa zentroaren aitzinean zeuden, lasai, eta gizonezko bat ikusi zuten, aturrira bota eta korronteak zeramala. Bere ala bota zen uretara lehen gaztea, eta jarraian besteok egin genuen salto diote. Egur batekin lagundu genion eta tiraka atera genuen. Motxila bat zeraman eta lehen gauza motxilagatik galdetzea izan zen, diote. 59 urteko gizonezkoa uretara bota zen. Arazoak zituela esan zigun kontatu dute lau gazteek. Suhiltzaileek hartatu eta ospitalera eraman zuten ostean. Guk biok bi egun daramatzagu Baionan. Valentziatik, Espainiatik gatoz urte batzuk egin ditugu bertan diote. Mali eta Boli kostakoak dira. Bi adingabekoak gazteenak 14 urte ditu. Frantsesa hitz egiten dutenez, nahiago izan dute Espainiatik aldegin kontatu digutenez, eta arrazismoa pairatu dutela diote. Il y a un peu de racisme avec le respect, tu vois. Parce que c'est une télé, je ne peux pas dire directement que ce sont des racismes, et bon, c'est un peu bizarre quand même. Ils sont racistes. Pausa zentroan ari dira atxeden hartzen. 3 gau pasa ditzakete bertan migratzaileek euren bidean pausa bat egiteko xedez. 2018 amaieran ireki zuen Baionak zentro hau, eta 5 urtean 20.000 pertsonatik gora pasa dira. Une honetan, 100 lagun inguru daude aterpetuta.